Aritza Kamblon, arratsaldeon. Arratsaldeon. Unibertsitateko irakaslea, baina Ipar Euskal Herriko politika ondo ezagutzen duena, eta Hendaian gainera zinegotzi izango dena. Bai, hala da. Aha. Hala da. Hauteskundeetara aurkeztu zarelako. Hori da. Lehendabiziko itzulian, eta bigarren itzuli honetan. Hori da. Beraz, Hendaia biltzen zerrendan aurkeztu nintzen. Hori da. Aha. Lehen itzulian, emaitza nahiko polita lortu ginuen, eta bi itzulien artean, egon ginen gure programa eta gure lehentasunak presentatzen bi hautagi nagusiei, eta azkenan akordio batera heldu ginen Koitxe Zenagorekin. Eta beraz, hauzapez orde bat, Lurralde Elkargoan delegatu bat, eta horretara lau zinegotzi izanen ditugu beraz haiekin batera gobernuan. Eta Hendaiako gobernuan izango den zinegotzietako bat zuzeango zara? Hori da, hori era. Sorpresa izan da zuentzat? Hendaian aldaketa etorri delako, ezta? Bai, ez da hainbesteko sorpresa izan, egia egan logikoena gertatu da, baina egia da bururaino ala ere zalantzak eta izan direla, baina logikoena gertatu da egia egan. Behintzat lehen itzuliko emaitzak ondoan hartu. Eta zertan antzemango da? Zuek egin duzuen itun hau edo? Koitxe Zenarro sozialistarekin egin duzuen ituna? Bueno, gure lehentasunak ziren alde batetik zentro sozioekonomiko bat sortzea, aktivitate ekonomikoa, enplegua eta sortzen saiatzeko, eta gero bigarren lehentasuna Euskararen ingurukoa, alde batetik ikastola, denek dakigu ze gertatu den Hendaian ikastolaren aferarekin, eta beraz gu nahi ginuen noski aliantza horretan hautagai nagusia eta bere zerrenda engaiatzea zinez alden baliabide guztiak erabiltzea ikastola egin dadin, eta gero hizkuntza politikan ere politika ausart bat egina izan da dira. Hala ere, Hendaiako emaitza uarte txiki bat da, Ipar Euskal Herriari begiratzen diogu, ez? Bai, bueno, egan daiteke uarte desberdin asko direla, ez? Egia da Hendaiakoa berezia da, egia da ere BAB bertakoa desberdina izan daiteke, gero bokalen esaterakoan beti komunistak azkarrak izan dira desberdina da, maulekoa desberdina da, gero Basena Farroan ere orokorrean zentro eskuina nagusi da. Desberdintasuna badira pixkat denetan, baina egia da Hendaian sozialki ere desberdintasuna handi bat bada, hegoaldeko jende asko bizi delakoan, eta horra. Eta jendeak zuen arteko ituna ondo hartu du? Bai, gure aldekoek, nahi da, guretzat orokorrean bozkatu zutenek eta, bueno, ez da, garen dut, simplifikatzeko sozializten zerrenda, zehazki sozializten zerrenda, jakin behar da gero behar esplikatzeko aukera izango dut, ipar aldean sistema oso desberdina da, eta beraz zerrenda horretan, eta guretan ere, anistasun nahiko handia bada, eta horiek ere oso pozik hartu dute, bai. Tertulian zabalduko dugu gaia, iruditzen bat zaizue, bai, Pako? Galderatxoat egin nahi nizun, Aritza. Gaur irakurri dut Noticias de Gipuzkoa, nolako gauza misterioso bat kontatzen du. Zue dagokizuna esaten du, Koitxe Zenarro sozialistak alkatetza hartuko duela, zuekin egin duen hitzarmenagatik, eta bukaeran jartzen du, ustezko konpromesu batzuk dauzka, alkate sozialistak ezker abertzalearekin ikastolak eta ezkan beharri buruz hartuta. Baina jartzen du ustezko konpromesu batzuk. Ez du garbi izaten zer dagoen hor. Baduzue konpromesu finkorik, edo ez, edo aurrera begirako utzitako gai bada, edo... Behar interesak badituzte hori egiteko. Baita ere. Baina, noski gu badakigu, azkenean ikastola egin edo ez, ez duela errikotxe batek erabakitzen, badakizue falu legea erabiltzen dutela hori blokeatzeko, eta hori tamalez frantses estatuak erabakitzen duela. Guri, Koitxe Zenarrok egan digu, hitz egin zuela subprefeta edo prefetarekin negoratzen. Iduriz aldatuko dira, irizpide batzuk finkatuko dituzte orai erriko etxetako diru publikoa ikastoleri ere emateko edo mintzat erriko etxeak ikastolak egiten laguntzeko baldintzak eta edo irizpide batzuk finkatuko dituztela, ez dakigu ere setasunez ze izanen den, eta berak Koitxe Zenarrok egan diguna beraz da, bi aukera direla Hendaian. Bat da, nola, egeran populazioa nahiko handitu den biztanle geroztagiago baden, eta gainera badakizu ere egoaldetik jende asko joaiten dela eskoletara gara, behar bada eraikiko
beraz, Hendaiako herriak erekiko luke eskola publiko berri bat, eta beraz, beste eskola bateko aurrak eta erakasleak jara mugituko lirateke, eta ikastolako ikaslei eta erakaslei leku utziko litzaieke eskola horretan, hori da aukera bat. Edo bestela, beraz, orain subprefeta eta prefetak eta baimentzen badute, egingo litzateke beraz ikastola berri bat, baina, kasi seguru ez litzateke lehengo proiektua izango eta litzateke leku berean izango. Bi aukera horiek dira eta guri argiki egan digu, eta noski egan digu, edo zein, denala, hobe da ez ere demagogiarik egitea, egiten aldu nik egingo dut, baina gero ez badio uzten Frantziako gobernuak ezingo du, beraz, egan digu, berak, eta guk konfiantza dugu hortan beregan, edo zein zirrikitu eta erabiliko dela, egiteko. Afera honek bere biziko garrantzia du gainera Hendaian. Asko segi izan den afera da, eta... Hendaian eta Saskarentzat ere, zeren arazo guzia hortik sortu da, hortik aurrera, gero prefetak eta debekatu ditu beste hainbat proiektu ere. Iruditzen bazaizue, begira ditzagun gainerako emaitzak ere, Baionan, Rene Etxegarai zentristak irabazi du, 26 botoren aldea, oso emaitza justua izan da, baina 26 botoren aldea atera dio, Etxeto sozialistari, beraz, Baionan Rene Etxegarai izango da. Lehen esan dugun bezala, Biarritzen zentro ezkerra gailendu da, eta Michel Beunak izango da, alkate. Hori da. Bai, hor pixkat argi-garria izanen zen Etxetok irabaztea, egite baterako, azkenean ez da gertatu, lehen itzuliko emaitzak begiratuz, ez? Baina segurazki gertatu dena da, alde batetik beraz, Iriart frantses estaduko zentro mutugarekin bildu zen, segurazki bost horiek botzien hain beste ere, eguneko 5 zerbait egin zuten horiek, gehienak segurazki Etxetoren gainean dira. Eta gero nik susmoa dut, lehen itzulian, estrategia politiko gisa, Etxetoren inguruko batzuek nahitara bozkatu zutela, beraz, Etxegaren eskubian zen zerrendarentzat, bigarren itzulian presente izan dadin, eta beraz behartzeko Etxegarai auto bat egitea edo abertzarekin edo menperekin. Nik susmo hori dut, zeren eta joan nahi duegan boz horiek gero behitz ere Etxetoren gana joan direla. Ja, Baionan ez da posible izan, azkenean behintzat, ez da posible izan elkartzea sozialistak eta Iriarten... Bai, hor garrantzitsua da... Hendaian egin duzuena. Hori da, bai. Aipatu da gauza abertzale ikuspegitik gauza garrantzitsu bat, desberdintasun garrantzitsu bat izan da, alde batetik egon dira, Biarritze kontatzen bada 5, elkartze edo izan dira beraz nun abertzaleak eta sozialistak bat ziren, baina Baionan eta Angelun egite baterako ez. Eta zergatik, argiki Baiona eta Angeluko zerrendetako beraz lehen sozialistak edo, alde baterik lugalde kolektibitatearen kontra ziren, gero Euskararekiko ez dute orokorrean gehiago kontra mintzatzen dira alde baino, eta gainera nahi zuten ireki, iparraldeko lugaldetasuna modu batez edo hautsiz, ireki bezkat hageman eremu bat landesen egualdearekin hori da, eta beraz zinezkoa zen. Baionako hautetxia eta zerrenda honetan joan dena, Rene Etxegarairen zerrendan, Alemazon, Arratsaldeon. Bai, Arratsaldeon. Arratsaldeon, aizu, zorionak ez? Emaitza ertxia baina, irazoi du. Amaitza oso justua izan da, Bai. Baginakien astetik zaila izanen zela, baginakien, hiru hilaite etxe ibiligia, jende aspertua zen, baina bakit, kanpotik jende frango etorri dire eta haiek Frantziako politika segitzen dute, aztako, bostak sozialista jonde bizkata. Etxeto sozialista oso haserre zegoen, ez? Berak esan du, iaia bere kontrako zera bat izan dela. Ez dut uste, nik Jean-Claude Iriarrek lan ona egin du, normal atxuan dut nahi zuen, biherren itzulia nahi zuen egon, sozialistek egin dituzte gaiztakiri frango azteko lugalde elkarkoaren kontra, normal da abertzaleak egon diten biherren itzulian, baina bosta frango Front de Gauche nogezen partitik joan dire sozialisten aldeak bai. Zeu jeltzalea zara, PNB-koa zara, zergatik aukeratu duzue Etxegarairen zerrendan joatea?
Jarron Etxegarra izautzen du, urte frango, bakit lana asko egiten du lugalde elkarkoaren alde, baterantzen, nire, eta osako, badakit eskualerri lan frango egiten du, ostako segitu, eta berak bildutu haren ondotik jende frango etorkizun eta pentsamendu desberdinekin. Lurralde elkargoaren alde lan egingo du, Baionako alkate berriak? Egon du, eta angelukoak eta biarrizkoak hiru hauzapezek horren alde dire. Eta horren alde egingo dute lan? Eta horiek segituko eta janik lan frango badute egina, eta horiek segituko eta badu zeurtamena. Zuk izango duzu? Zinegotzi lanik izango duzu? Nik batzorde batean mugaz egualdearekin lan egingo du, Rafanek lana nahi du egin hortan, horroi buruz, eta haren nahian da, Baiona izan dadin iparraldeko hiriburua. Hori da zuen asmoa eta zuen nahia, Baiona izatea, Ipar Euskal Herriko hiriburua eta harremanak hegoaldearekin lotzea. Izan da, lan egin behar, Gainerakoan, Mason jauna, ze iruditu zaizkizu Frantziako emaitzak? Hollande presidenteak badauka zer pentsatua, ez? Jendia, ikusi du jendia gazte eta adineko sozializaren politikaz aspertuat ziren. Ostan ikusi du jendeak kandiatu nahi zuela, baina ez ginen uste amertze hori nazken zintzela, ikeen galtzea. Zintzela, hiri handi batzu galdutu uste, baina Limozen, egun uste sozialistak zien, eta kanpoat emantuzte, eta hiri frango batek, hiri handi batzu eskuin pastu dienak. Ale Mason, Baionako zinegotzia, jeltzalea, esker mila, gurekin izategatik. Esker. Izan ondo, beste bat arte. Aitzak Amblon, sozialisten porrota oso nabarmena izan da, ez? Frantzia mailan. Frantzia osoan, baita Ipar Euskal Herrian ere, toki esanguratsua galdu dituelako. Iparraldean... Endaian eutsi diozu epitin bat? Iparraldean uste dut zela Iparraldean angelu galdu dute. Eta Endaia irabazi, simpliki gaiteko, eta gero Bokalen ere lehen komunista zen, eta orai sozialista da. Beraz, ez dut uste aldaketa handirik izan denik. Gero Frantziakoan ez dut sobera segitu. Hemen angeluko datuak ez da. Jean Espilondo izan da alkate, baina azkenean Claude Olivek hartu dio aurre. Hori da, gainera nahiko egez. Eta errepaso egiten ari garen ez, Maulekoa ere begira ezagun, ze Maulen berriz ere Etxebeste jaunak, Michel Etxebeste jaunak. Hori da, irabazi du nahiko egezki, hor komunistak eta sozialistak bildu ziren, bigarren itzulirako, lehen itzulian lau zerrenda ziren, eta hala ere, hor ikusten da ere, erraite baterako iduritzen zait komunista eta sozialisten bozak edo portzentaiak gehituz heltzen zirela guti gora Michel Etxebesten portzentai berera, eta ikusten da denetan, azkenean alientzak eta ez dira matematikoak, eta batzuetan biarritzen bezala esaterako gehiago emaiten dute, eta bestetan gutxiago. Beste era batera jokatzen da gainera, gu Hego Euskal Herrian ari gara honetaz hizketan, eta oso ezberdina da politika, ez? Batzuetan harri-harria gertatzen da adibidez zuek egin duzuen hitzarmen hori, ez? Sozialistekin eta abertzalek, eta ezker abertzalekoek kasu honetan, Endaiarako egin duzuen zera. Hor, behar da erlatibizatu ere, askotan egiten da, sozialistak ezker abertzea, janik, dira abertzale ezkertiarrak, pixka bat atxo bezala, bada ezker abertzalea, eta badira beste iparralde madara bea, eta badira ere bereziki independente asko kartarik ere ez dutenak, eta badira batzu, ezakigu era abertzale diren, baina gure ideiekin ados direnak, eta orokorrean, eta sozialisten kasuan ere ez dira egerreko horien zerrendan, ziren 8 bat edo sozialistak karta dutenak, eta besteak ezkerreko sentsibilizatea dutenak, ez? Eta gero
Beraz, hori kontuan hartu behar da. Eta gero, ulertzeko egia da, ulertzeko pixka bat aliantza horiek eta ulertzeko, garrantzitsua da ulertzea erraiterako sistema elektorala. Iparraldean, beraz, bi itzulitara egiten dira hauteskundeak, lehen itzulian 110 baino gehiago lortzen duten zerrendak bigarren itzulian aurkeztu daitezke, eta gero, bigarren itzulian irabazten duenak, berez, maioria gehi bat beretzat du. Eta gero, beste guzia, beraz, banatzen da proportzionalki. Eta, argi-argia dena, eta gerran komikoa dena kasik da, sistema hori gainera proportzionala deitzen dutela, eta ez da bat ere proportzionala. Horrek behartzen zaitu, aliantzak egita bigarren itzulian, ez? Eta gerran, horrek nire ustez erakusten du pixkat frantses kultura politikaren ahultasuna, zeren sistema hori pentsatua da maioria azkarrak sortzeko, eta horrek erakusten du ez dutela gaitasunik horien artean akordietara eta heltzeko. Eta horrek ere behartzen gaitugu ere, bigarren itzulian bertan aliantzak egitera. Eta ez gai bakoitza errikotxan. Sistema nolabait alderdi txikiak baztertzeko modukoa edo. Horixe, bai. Bipartidismoa bultzatzen du, azken batean edo? Bai. Gero egia da, jan daitekeela, aliantzak egitearenak da sistema hori behar justuki baztertzeko edo zirrikitu bat aurkitzen da modu urtara. Gainditzeko modu bat. Hori da, gainditzeko modu bat. Edo zein kasutan, zaila da jakitea, baina bigarren itzuli honetan ere, abertzalen bozak ez dira inbeste. Oso zaila. Orain ja zu abertzaleen ordezkari zaitugu hemen mai honetan, ez da? Ipar Euskal Herriko abertzaleen ordezkari izenda duta, hemen. Ez dira inbeste bozak, ez? Bueno, nik ez dut kalkulu zatzein, eta ipatu bezala zaila, zergatik zerrenda guzietan, egiten dugu abertzaleak, baina dira sentsibilitate abertzaleak, ez? Denetarik izan, esarako ustaritzekoan, izanen dira xeur batzuk karta dutenak abertzaleak dira, bestak asko abertzale izan dira kartarik izan gabe, eta bat dira ere, iduritzen zait, esako bada sozialista bat, iduritzen zait, eta berdin komunista bat ere, negoratzen zehazki. Beraz, zerrendak lehen itzulian ere, anitzak izan irezke. Eta gero, nik ez dut verifikatu gainan, irakurri dut, lehen itzulian abertzalek bikoiztu ditugula emaitzak. Lehendabizen itzulian bai. Eta gero bigarrenan, zailagoa da, argi da, hor aliantza batzu egin ziren erraite batako abertzaleak eta zerrenda abertzale ganen dugu eta ezker frantseseko artean. Eta egia da batek bakarrik garaipena lortu dela endaiakoak, baina ulergarria ere bestetan pixka justu emaitzak lehen itzulikoak ere ziren hainonak, eta gero jakin behar da, oraindik askorentzat abertzale ezkertiarrek beldurra eragiten dugula, eta batzuek nahitara beldur hori eragiten dutela, ez? Erraiterako bi itzulen artean endaian, baita ere Ziburun, edo Baionan erraite baterako abertzaleak ez baitute etxeto sustengatu, izan dira erasoak edo erraite baterako Baionan aintzineko gauen afitxa batzu eta kolatu dituztaien egoitzan salduak eta idatziz. Gero endaian eta badakit Ziburun ere beste lekutan behar ere, bi endaian erraiterako bi muturretatik, bai frantses berazko komunistetatik eta baita ere Salaberrien eskuinean ziren Beitiaren taletik, gainera PNV-ek sustengatzen zuen. Hortik, aipatu da, deabrua ginela, Fronte Nazionalarekin lotu gaituzte, berzelagin Fronte Republikar bat gure kontra, eta horrek, seur da, bai Urruñan eta baita ere Ziburun, eta sozialista batzu beldurtu dira, eta gero gure aldetik ere, egia da, gure elektoradoan ere, momentu honetan Frantzia mailan sozialistak oso gogorari dira ez gaituzten zuten, ez dizute kasurik egiten, eta jendeak kritikoa da. Eta hala ere, endaian, lortu dugu gutxi gora bera, alde hortatik 5 gutxi galtzea, baina oraindik beldur hori bada, eta justuki, arrazoi bat gehiago izan da guretzatera posturi egitea, erakusteko, ez girela mamuak, eta normala girela, eta bakarri nahi ditugula gure ideiak. Orain beste lan bat izango duzu eta gobernatzea izango da, eta erakustea, ez?